Armeria Eskola lanbide heziketako ikastetxe integratu bada, 108 urteko historia duena eta Eibarren kokatua dagona. Armeria Eskolan 500 ikasle inguru ditugu, 8 heziketa ziklotan banatuak, horietatik 2 dira erdi mailakoak, 6 dira goi mailakoak eta gero dauzkagu 2 espezializazio ere. Horretaz gain, eskaintzen dugu baita ere enplegurako formakuntza. Esan beharra daukagu gure eskaintza osoa oso industriala dela. Alde batetik dauzkagu elektronika, elektrizitatea, fabrikazio mekanikoa, mekatronika, denak industriarekin oso lotuak. Ikusita Armeria Eskolan D ereduko zikloak ere baditugula, proiektu honek urten zaban apurbet nola bermatu ahal izan genken hori, ez? Ikasleen ibilbide osoa euskeraz egitea, ez? Abiapuntua hori izan da, eta hortik hasi gara gure prozeduretan pixkat ze neurri hartuko dugun edo ze tresna jarriko dugun martxan. Eta horrek ez du esan nahi lehen esenik egiten, baina ez zegoen inun ezarrita jarraituko genukela prozedura bat, eta nik horrek pentsatzen dut ziurtatzen dabela ibilbide horretan, lan praktikan edo dualaren ibilbide horretan, lan praktiko horiek ziurtatzea euskeraz egin ahal izatea. Horrek ekarri duena baita da gure barneko zereginak eta aldatzea, bai hasieratik enpresekin dugun harreman hori euskeraz egiteak, eta baita gero lan praktika guztian jarraitu behar diren bai dokumentazio aldetik eta bai jarraipenen aldetik eta horre egon aldan baliabideen kontu hori guztia ere euskeraz egotea eta izatea, ez? Aspaldi gure kezka izan da arlo profesionalean euskararen presentzia eta erabilera indartzea. Armeria Eskola 2006 urteaz geroztik Eusko Jaurlaritzako Ulibarri programan murgilduta dago, eta horren helburua da batez ere lanbide heziketaren eta lan munduaren euskalduntze prozesuan eragitea. Beraz, gure helburua da etorkizuneko langileak euskaraz prestatzea. Azken finean, enpresa askotako lan ingurua euskalduna delako eta hizkuntzen arteko bizikidetza eta berdintasuna sustatu nahi dugulako. Nik egin lango kurtsua, PPFM-eko lango kurtsua eta irakasle bateko mindan sostan dualea juteko. Nik betidanik txikitatikan ama hizkuntza euskaraz otonez, zenean, animo. Hori, lantegixan sortu neukiot, izan dakau jarrera, isanak euskaldunak gara, lantegixa euskalduna da, zentzu horretan, niretzako asko lagundu dozta, azkenean, konfiantza da gehiago moto dozta euskarak berba itxia, da oso gustora, izan da oso pozik. Gomendatuko nioke beste pertsona bateri, azkenean, lotza lantegiko girua da euskaraz itxia bere hizkuntza baldin bada da, oso abirazgarria da, eta niri behintzat esperientzia moduan asko lagundu. Jokinek hasieratik D ereduan aukeratu zeban zikloa egitea, eta guziatzen gara bermatzen baita praktikaldiak ere D ereduan egitea. Nire funtzioa izan da, gehien bere praktiketako jarraipen egitea, bai enpresan eta bai hemen, eta kasu honetan Jokinen kasuan bere enpresako giro euskalduna izan da, eta bai bere enpresako instruktorea bere euskalduna izan da, orduan enpresakin harremana euskeraz izan da, eta horrek asko erraztu dozku harreman hori eta gertutasun hori bai Jokinekin eta baita enpresako jendeakin ez da.